Melania, bai, Mel, herria zurekin. Gaur errebelde gatoz, gogotsu gainera, eta musika ardatz, baina nire galdera da. Ze gertatzen da Atortxu Rockekin? Kartelera batekin ere ezin ados jarri? Mesedez, ekin, ekarri azken albisteak. Zagiten zen duzuen, sintonia, badirudi... Wow! Nahiko zaguna den sintonia da hau, eta oraingo honetan esan dezakegu ezpata edo, ez, halako kolpeka dabilela jendea kartela atera eta egurra non nahi. Hasteko eta behin, jaialdi, filoterrorista, porno terroristatzat jotzen duten zenbait zunez gero sarean atera zaizkigunak, kartelera heldu gabe, jaialdia berarekin disgustora dauden horiek, esate baterako, ikus dezakegu, sare sozialetan, nola agertzen den, besteak beste, bertan, akelarre beldurgarri bat gerta daiteken, eta beldurgarria bakarrik ez legez kanpokoa zeharo. Eta besteak beste, urrunean ezin dut irakurri, baina zuek irakurriko duzuen bezalaxe, hainbat dira Atortxuri buruz botatzen ari direnak, eta batez ere, halako tono espainiar zale ultra eskuindarra gogoan hartu behar dugulako, Atortxuren helburua, beti ere elkartasunean oinarritutakoa dela, eta beraz, horren baitan, sare sozialetan, Twitterreko hainbat kontutan ikusi dugu, Nafarroatik esate baterako, hainbat izan direla kontra atera nahi izan dituzten mezuak. Baina naroak ondo horreratu dizuen bezalaxe, ez da bakarrik Atortxuren filosofia solidario horren aurka ekin dutenak, baizik eta goazen, gauza importanteetara eta goazen kartelari begiratzera. Zeren kartelari begiratuz hasita, badirudi eztabaida dexentekoa izan dela, eta eztabaida honetan besteak beste honezkero Chill Mafia taldearekin dagoeneko ezaguna egin den, Kiliki Freskoren Twitter kontuan sartu, eta zenbait mezu aurkitu ditugu, gertatu den eztabaida honen inguruan nolabaiteko laburpena ere egiten dutenak. Eta besteak beste, bertan irakurriko duzuen bezalaxe, Atortxu Rocken baitan sortu den eztabaida, kartela ez dela nahikoa, haze talde kutreak, maila eskasa izango duela aurtengoan, tira, Kilike Freskok pronostiko guztien aurka kartelaren alde egin du, eta esan du, noiz inporta izan zaizue karteleran nor agertzen den, nork joko ote duen, garrantzitsuena, importanteena, batez ere lokatzaren edo lokatzartean larrua jotze da den heinean. Zuzen ere, festival, ez dakit, larru jotzailearen alde, mezu gehiago ere iritsi dira, eta horrekin batera, kartelari dagokionean nolabait esan dutenak, pentsa ezazue, jende zaharrarentzako nahiko ondo dagoela eta ez zaitezte kexatu hainbeste talde berri halako aukera eman, eta karteleran besteak beste Soziedad Alkoholika bezalako taldeak atera izana, eta nolabait garai bateko memoria historikoaren berreskurapen ariketa horretan ere bere ahalegina egitea Atortxuk. Tesa, ez daukazu ezer aipatzekorik lokatzarteko larru jotzen ingurua? Banago, bagaude, ez? Ofizial bagaude, hemen ofizialki gabon. Egunon, kexo? Noiz da? Sarrerak agortua daude. Baina amaika... Korresponsal bezala joan gaitezkez, amaika... Hori ez dago prensa paserik? Kontakizuna egiteko ez parte hartzeko, Ikusten duzu hemen badagoela nolabaiteko grina, belaunaldi guztiei heldu nahi delako Atortxuk. Eta lasai, Tesa, sarrerari gabe geratu bazara datorren uztailean, 2 egunetako Atortxu izango duzu, beraz, 2 egunetako lokatz sasi artean, edo... Sasi guztien gainetik. Sasi guztien gainetik batez ere, eta
zerbaiten azpitik esan barru, baina lasai. Beraz, esaten izuna, memoria historikoaren ariketa garrantzitsu horretan, atortxuk zeresan eman du asko eta Twitter bezalako sare sozialetan, gazte 2000 urteaz geroztiko gazteek kasi Instagram bezala darabilten Twitter jari horretan denetik aurkituko duzu, baina ondorio importanteenak ez dela hain importantea kartelean ze talde datorren bezik eta elkartasuna eta batez ere lokazarteko zirriak direla importanteenak. Batez ere, COVID-aren ondorioz igarotako basamortu luze honen ondoren. Esan dizuet, soziedad alkoholika izango dela atortzun. Honegin, atortxura zoazten guztioi honegin, sarrerak lortu dituzuen hoiei, baina gauza bat esango dizuet, badirudi euskal berpizkundea puri-purian dagoela. Hain puri, napar drill bezalako gauzak aurkitu ditzakezue YouTube kanalean. No queremos guardia civil, en el pueblo nadie os salva y eso va a seguir así. Ahora canto primo que hace falta hago drill. Hay que llenar el plato de delincuencia juvenil. Un laga que el y vas a desmentar y de criminal. Que fallé a Shaina, el falso la bandé. No van los fachas, pero primo pégales primero. Me cuela por tu ventana como un saco como el orecero. Napar drill. Gure alaxe geratu dara, hau bete hortz. Ikusten da, Euskal Berpizkundea hizkuntz eleaniztasun festa honetan ederki datorrela eta sare sozialetako plataformak horretarako toki egokiak direla, ikusi besterik ez zenolako sorkuntza maila dauen. Eta aldarrikapenarekin lotuta, bat egin ala ez, aldarrikapenarekin lotuta. Segi ezagun, eta Nafarroatik ez gara aldenduko, izan ere egunotan, Roten Amairu bezalako taldeak ere izpi izan ditugu besteak beste, baina zergatik, bere garaian aberri egunarekin lotuta, Nafarroa berriz altxarekin lotuta, eta azken ekitaldia, geroxeago aipatuko dizuete, lehenago berreskuratu ezagun, Nafarroako berpizkunde horretan, nola egingo duten laster gainera, noain eta Amaiur arteko lotura, Roten Amairukoak, gurekin izan genituen kolpez-kolpen. Hola, gogoan dut, 2012an izan zela Nafarroa bizirik movida aura, eta hor lanketa handia egin zela, batez ere Nafarroako gaur egungo erkidego foral deituriko horretan, pixkat erakusteko Nafar sentimendu hori ez zela bakarrik espainolen esku zegoena, ez? Beti UPN-ekoek esan dute, haiek nabarrisimo direla, ez? Haiek beti joan dira Nafarra rotasun horrekin, orduan guk erakutsi nahi genuen, gu euskaldun bezala harro egon bargarela Nafar izateaz, eta areta gehiago Nafarroa euskaldunon jatorri politikoa izan dela, ez? Gure estatu propio bakarra izan delako. Aberriagatik behar dena, jota bat abestu behar dugu, abestuko dugu. Etorri bar gara pijama jantzita, etorriko gara, berdin zaio. Perreatu bar bara ere, kainakaik erakutsiko digu zertxo baiz, guteiarik ezako, así que... Haupa hendika Roten Amairu eta nabarrisimuak batzuk, guk bai bintzat nabarrisimak, eta lehen aipamen hauekin nolabait borobiltzeko aipatu dizuegu, atortxuren ziri buelta horretan Twitterrean saltsa ederra egon dela. Baina saltsa interesgarria utzi du baita ere, Herrigoraren eskutik abian jarri den agerraldia ekimenak. Herriberan euskara berpizteko, ez bakarrik bertako orburu eta zeintzuri gozo horiek laster zuen etxetan izango dituzuenak, Herrigorako saskian kargatuko duzuelako, hau da publizitatea. Baina horrekin batera, aizue, begira zer egin zuten Tuterako zezen plaza leporaino, askok, nabarrisimo askok ikusita tripakon bin ederra izango zuten, ziur. Mugimendu horrek lagunduko du hauspo berria ekartzen euskararentzat agertzonaldean.
Horixe da hemen bizitzen ari garena. Azaldu dira espektro batzuk bezala, baina hemen ditugu, Peña, kaixo! Bai, eske bapatean azatu ez dute, hola, nik entzun dezu sexua, ez dakiz, lokatza eta otzaz Behin lokaz. gozitze egingo dugu zerbait interesanteaz, Hoire egia. egon nahi genuen. Sexualerria bizia. Hori da, sexualerria. Zuek ere melanistak? Lokatzetan. Bai, melanista, ibai, melanista totala. Hori da zigista, Sexual herria, zigista. Eta batu baina. Itziar ziga. Laster izango dela, gainera. Kolpez-kolpetik pasako da. Arrasaten jardunaldi batzu daude, baina ez dut Hori da, horretatuko. ez, baina bueno, hori gero kontatuko dugu. Izan ere, esan dizugu, gaur errebelde gatoz. Eta errebelde izan zirelako, errebelde gara. Gaur egun, eta Arrasate alde hortan errebelde xamarrak bazaret ere, hori argi daukagu eta badakigu, aspalditxo ez dok amairu, orain 2021 batean ez donk amaitu. Atera dute kuadrilla bat agertu da, hainbat gauza egiten, baina pixka bat zertaz dijoa, kontatu zuek. Bueno, hemen bizi izangunok punka, sasoi baten, eta harripen inguruen eta sasoi horretan joan nintzien ero lagunei oroimena iteko ero egiten genuen 2 urteen behin, eta egiten dugu 2 urteen behin baskari bat eta kontzertu bat, eta kartzen ginen hemengo eta hango jentia. Orduan, aurten, joan zan urtean, toketan zan barriro ikie, eta Txerra, Ripeko baterixa, bakarri bizidana ja Ripekotik, proposatu zigun zerbait gehiago egitea, zezien 40 urte Rip azizala, eta movimentu punka sasoi horretan azizalako. Eta orduan, proposamen hori hasi ginen obatzen, eta, hau da nadauko. Purtso bat, bertan bizi izandakoa eta testu inguru hori saltzeko, eta, purtso bat punkari beste bide bat, baina jarraipen bat den muteko, eta lehen gertatu zana purtso bat azaltzeko. Egiz esan da, izen da prozesu bat nahiko luzia, pandemia harrapau gaitu erdixen, eta orduan genuken oinarria da musika, hortik gatoz eta horra goiaz. Pandemia tartian hartuta, festivalak eta musika pandemia eta gero hasi ginenien barriro heltzen, esan gauen, zer, eta festivalak ikia eta oso zaila ikusten genuen zegoen egoeragatik, orduen apurtxo baztertu dugu, eta bai izadan festival bat egongo dela, datorren hastien Gaztetxean, Perlata eta Zero, eta inger gehiago hartu dago erakusketa alde batetik, sasoi horretako testu ingurua azaltzeko, eta hemen bertan Arrasaten eusen musika taldeak eta jasota nolabait. Eta gero egingo dugu mai ingurua, gai desberdinak, baina punkarekin, euskera eta feminismoekin lotuta, eta gero dokumentalak bai. Eta astubarik, 4 dokumental egongo diez, eta gero astubarik, hemengo bibliotekako lagunak oso aktiboa dira, eta ideia jaso zauen nien, eurak preseuen laguntzeko, eta egin dute gida potente bat, hainbat liburu horren inguruan, eta biblioteka lotuta dago honekin. Entzun ditugu, gauza asko antolatuak, baina zein da gitarra nagusia, zein da plater nagusia, esatezuna, hoxe? Bai, erakusketa sortu zen pizka bat, azaltzeko ero mai gainean ipintzeko zelako testu inguruan sortu zen punka Arrasaten, eta hor sortu ziren talde guztiak, ze da, ez dakitxo eta piku talde hamarkada horretan. Eta orduan, hasi ginen, zer
zer gure gaua saltzia, karo, dana saltzia zaila da, eta horregin gauen, danon artien, bueno, bota gauen ideia pila bat, eta orduen daz, panel batzuk, antolatuta gaien inguruan, eta panel bakoitzian, bueno, azaltzen dau, gizarteko eta sozoi horretako, bueno, gune garrantzitsuenak, bueno, guretako lan azpimarratzekuek diezenak. Eta daude eginda argazkisakin, prentsa zatixak, bueno, joan garen topetan materiala, sazoi horretakoa. Eta izenda gehiago ez da, bueno, iritzi bat ematea baizik, eta mai gainean ipintzia zer gertatu zen momentu horretan. Eta gero ja iritzisa bakoitzak atarako dago. Gaur egun badago, memoria historikoa eta hor gerra zibileko gauza asko orain gordetzen ari diez eta horrean azaleratzen eta bueno, hau sasoi hau konturatu gari badira 40 urte pasau zirela eta momentu baten ja historikoa da. Eta, bueno, pentsetan jakun importantia hori be gordetzia. Eta berez, proiektu hau posible da, planteamentua udalari egin mutzaun kultura zailari. Eta kultura zailak pentsau zaben oso interesgarria zala. Eta hemen bildutako guztia eta egindako landana, artxibo dana, arrasaten geldituko da. Ze hau azkenien da, herriantzako da. Ez da guretako gu gordetzen gau, bueno, gure esperientzia, baina eta bizitakoak, baina bueno, orduan importantia da, bai, ze alde batetik bertan bizitakoak, bizi izandakoek daukagu aukera berriro ikusteko sasoi hori eta azalaritzeko eta gureros gure ikuspegitik bideratzea eta gero bestalde batetik jo gazteak, ero beste belaunaldiko batzuk, aukera daukiebe bai ezagutzeko hori, modu, bueno, informatiboan, eta igual mito asko galdu egingo dira, ero beste modu baten ezagutzeko aukera. Bueno, hori importantia da. Egia da oso importantea dela, ez da, memoria hori uztartzeko, eta honez gain, mainguruak ere abian jarriko dituzue, feminismoa, rock'n'rolla, gai mardul eta asko. Erakusketaz gain eta egingo dugun kontzerturen batez gain, ezta? Pentsatu ginen importantia zela guk ulertzen dugu punka modu uniko zabalien. Punka ez da bakarrik krestak eta ez da bakarrik jarrera oldarkorra erolakua. Punka da gauza asko. Orduan saiatu gara plasmatzen hori beste euskarri batzutan bebai. Eta adibidez, mainguruetarako gonbidatu ditugu, bueno, 3 gai hartu ditugu referente moduen, bata euskera eta roka, izena luziagoa da, Zozoak Beleari Ipurbeltz jarri dugu. Eta ekarriko ditugu 2 musikari eta kasetari bat, horretaz aritzeko. Gero beste bat izango da feminismoa buruz, feminismoak eta roka, eta pixka galdera da 80ko hamarkatik zenbatien inoen aurrera, erin ote dugun aurrera, ezta? Eta hor bekarri ditugu 3 aditu, bebai, soziologoa, kasetaria eta beste bat emaginiko kide bat. Horbe apur bat lantzia. Punka bai, oinarrixe, baina izan duen zabaltzen dugu. Eta gero 3. izango da rock'n'rolli drogie donk, esaten du drogie donk, ez da droga da. Eta ekarri ditugu 2 kasetari eta musikari bat, oso veteranoak 3, bebai berbain deixen apur bat, zelan izen da 80ko hamarkan roka itxen hastia, 6 bilbide gondan eta gaur egun zer dauen. Iker eta Edurne, entzunda egin behar diren gauza guztiak, galdera garrantzitsuena. Gure milioika ikusle hoiek ara joateko animatzeko, zer esango zeniakete? Esan dako moduen, gara punka guztoko edo guretzat oinarrixea dan pertsona batzuk, oso belaunaldi desberdinetakoak, oso aberatza da hori, eta laburbiltzen ginen esaldi baten Mondrauek badauka izena, izana, jatorria eta etorkizuna. Punka lehen dator, hor dau, eta espero dugu jarraitzea, ez? Eta, ez donka amaitu bezaten dugu, begiratzen dugu atzera, baloratzen dugu lengua, baina beti be aurrera begira, ez? Eta pausoak emonez. Eta horretarako erabiltzen dugu adibide bat, adibidez Txerra bera, gutako beste bat da, ezta? Baina bero indela 40 urte hasi izan, nahiko zeresan emon dagoen talde baten, RIP taldien, eta gaur egun be jarraitzen da musika jotzen, hasi berri dien talde batzutan. Baiozu joten du 2 taldetan, eta horretako talde bat zerok, 3. kontzertu emongo da Ogarrasaten datorren astien. Horten hori bada, ez? Bai, ikesi digun iraganetik, baloro digun, ikesi digun ondo ez gaitxezen gelitzu iruditeria simple batekin, ez? 80ko hamarka zen la hostia, baina ez tekigu zer. Ez, ikesten zer zan, eta guazen aurrera begira. Bueno, Naroa, badakizue, hau dana daukagu hemen.
etorri zaitxez Arrasatera, Euskal Herria erdi zen gauz, eta bai, Arrasateko kontua ikesiko itxuzue, baina badakizue islatzen dela asko Euskal Herrian beste herri askotan gertatako gauzak. Animau parte hartzen, guk egin dugun lan hau danontzako dala, eta alik eta jente gehiago ikusten badau, gu alik eta posizio egongo garela. Etorri, azaruen zier ikusi alizango zu. Hanka bat dagoeneko Arrasate inguruan daukagu gogoa zuek ere, ez da? Entzunda Iker eta Edurnek bota dituzten gauza guztiak. Atzera begira egiten dugu beti, batzutan hori ez donka amaitu, atzera guaz, baina lehenik eta behin Arrasaten ikusiko gara, ez da? Bai, fugazki bai. Baina oso kemen politia da, aurreko astean egon nintzen, eta bertan badago Biona taberna, oso taberna mitikoa, punk rock garaiko taberna, eta antolatu dut tur moduko bat, ze bere garaian itxi zuten, eta bain espreski ontako ireki dute berriz ere, tur moduko bat antolatu dute, eta gaina, Arrasteko gaztetxean kanpoaldean badago Biona tabernan etxaurrean murala ebai, horri referentzia ginen, ez pixkat punk garaiari eta atzea hain bat den. Esan dakoa, izan ginelako gara. Eta, pixka bat memoria historikoa egiteko eta ez donka amaitukin hasi gara, ez donka amairura salto egingo dugu. Eta atzera oroimenean joateko, Miren Legorburu. Zarrena naizelako, ez da? Belaunaldi desberdinak, antzekoak, baina belaunaldi desberdinak. Eta gainera niri asko markatu dian mugimendu bat izan zelako ez doka amairurena. Atzera egiten dugu, 60. hamarkadaren bukaeran jartzen gara, eta begiratzen diogu orduko Euskal Herriari. Elizari oso lotuta zegoen gizarte bat, seme alaba pila bat zituzten familiak, eta hori dena aldatzen hasten da. Apaizak kartzelara joaten dira, apaiza izateari uzten diote, ezkontzen hasten dira, sotan hautzi egiten den dute, baina euskaltzaindia euskara batuaren eztabaidatan sartzen da, eta adibidez artistak, Oteizak, Txillida, Basterretxeak eta gaur mugimendua, badago, Parisen gertatu zenaren antzekoa, 78. Zorrela Euskal Herrian badago iraultza moduko bat. Eta hor sortzen da ez dok amairu. Ez dok amairu esan behar da, izan zala musikaren inguruan bildu zen lan kolektibo bat, norbanakoak osatua, artista, arlo ezberdinetako artistak osatua, eta nik gaur nahi izan dut, ez dok amairuren izenean batzutan edo gehienetan ahaztuta gelditzen den figura bat ekarri, Lourdes Iriondotaz gogoratu naiz, mesedez, sartzen baldin badituzute Lourdesen irudiak eta... Euskal hizkuntzak gero, ez dedin amaitu, herritarriska, baserri kale, aldatun doa zurterik urte, baina gaztedik berriz alea, zabarra danik inorken zuste, zabarra danik inorken zuste. Lourdes Iriondok aspaldi utzi zion kantatzeari, oso gazte zela bihotzean gaiz kongenito bat aurkitu zioten, orduan oso ibilbide laburra izan zuen oholtza gainean, baina bea zen ez doka amairuren sorrerako izarra. Bea zen famatua zena, irratian bere kantu pare bat jarri zituzten, eta orduan ere euskal musika etzela esaten zuten kritika askoren artean, nonbait euskal musika ezin zen gitarra espainolarekin egin. Bihurtu zen boom musikal izugarria irratietan etengabe entzuten zian beak grabatuta zituen 3 edo 4 kantak, eta bere inguruan gizonezko batzuek hasi zian kantatzen. Bakoitza bere bidea zeukan, baina denak egin zian kolektibo batean orduan nahiko ohikoa izaten zen, eta hor ikusten ditugu, gizon pila bat, eta Lourdes Iriondo eurekin. Lourdes Iriondo bere garaian Gabriel Aristik esan omen zuen Euskal Herriko nobia zela. Ez dok amairuko kantariek esaten zuten denak beretaz maiteminduta zeudela eta Xabier Letek eraman zula. Bazuen, lilura berezi bat zuen,
Orain oso zaharkitua gelditu dira kantu horiek, ez? Osa, ez dok Amairuko beste kantariak ibilbide bat egin dute, ezagutu ditugu kantaera modernoagoarekin, beste estudioan grabatutako beste modukoakin, eta ordan, pixka bat gelditu da zaharkitua bezala, baina, gogoratu dezagun, Lourdes Iriondo izan zela ez dok Amairuko idazkaria, ez dok Amairu kolektiboak egindako kantaldi guztietan, bi kantalditan ez dik osasunagatik guztietan egon zala, eta bera zela. Alma materra. Bera zan harima, ez? Orduan, ahazturan gelditu den harima, berriz ere emakumeak isilean edo gelditzen direlako, ez? Eta, bea izan zelako talde hori gorpuzten lagundu zuena buru belarri, eta, bere eta ez. Eta bada ere, gehiago hartze anaiak, eta bada mugimendua. Hori da, ez? Etzen bakarrikan kantariena. Hartze anaiak parte importantea izan ziren, txalaparta berreskuratu dutelako ezagunak egin izan ziren, eta gero batez ere Jose Anton poeta bezala eman duenak, eman dizkigun letrak, eman dizkigun esaldiengatik, eta horrela, baina hori beste adibide bada. Uste dut badugula bideo bat, non ikusten den hartze anaiak. Txalaparta anzturan gelditu zen zerbait zen, ez? Bakarrikan erabiltzen zena urtean pare bat aldiz edo horrela baserrien artean edo egin zuten izugarrizko lana hori berreskuratzen eta modernizatzen, ez? Gaur egun ikuste ditugunean oreka TX edo kalakanikoak edo perkusioak Euskal Herrian izan duen zea, eurei esker bada, baina berriz ere nahi nuen pixka bat hori irudikatu, ez? Jose Anton Hartze, Zumetarekin Parisera joan zen, orduan ez zen bakarrik etnografia, zalea zuten, zaletasuna zuten gazte batzuek nahi zutena euskal sustraietara jo eta horrela, ez? Zan, arteak bere orokorrean asko interesatzen zitzaien pertsonak, ekarri zituztenak kanpoan zeuden joerak, baina beti ere sustraietatik aurrera egiteko, ez? Eta gaur egun ezagutzen ditugun mugimendu asko eta hoietan oinarrituta daude, eta nik uste dut Euskaldun guztientzako badagoela hori ez, himnoa edo den txoriak txori kanta, nerezako maitasunezko abestirik ederrena, hartzea nahi zor diegu eta Mikel Laboaren magiari, ez? Orduan, nik uste dut horrek erakusten duela, ez zela bakarrik izan kantari batzue, kantu protesta, orduan eramaten zenaren antzera, baizik, Euskal Herrian dena posible den momentu bat, non gazteak moztutzen duten atzetik zekarten karga guztia, ez? Horietako asko eta asko gerra ostean jaiotako gazteak ziren, ez duten besterik ezagutu, frankismoa eta zensura eta hori, pixka bat hori esaten iluna. Izan ere, ez da bakarrikan hori esaten duzuna, sormen kontu bat, ez da? Baizik eta garai hartan ere politikoki ze giro zegoen, giro beltza zegoen ere bai, eta horren aurrean ere zan protesta, kulturgintzatik, baina ez bakarrik kulturgintzatik, egoera gogorra zen. Giro politiko guzti horregatik esaten nuenik dena posible denaren sensazio hori zuten gazteak, ez dena aldatu daiteke. Hautsi egin behar dugu, zerbait berria eraiki behar dugu, honek ez dit bali, gaztegera gazte ez gaude konforme, protesta etengabeak ziren, baina gainera bazegoen aldaketa posible zenaren sensazio oso indartsua. Eta errepikatzen dira gainera, hori beste herrialdetan ematen diren eskema berdinak, ez? Azkenean Euskal Herria bada mundu txiki bat bere horretan, baina olako pertsonei esker, kanpotik etorritako bustoken antzeko festival bat euki genuen guk ere, baina atortxurrok esaten dute lokatzetan larrutan ibiltzeko gauza badala, Euskal Herrian badago mito bat, non 71an Larraitzen egon omentzan kantaldi bat, gaupasa mitologiko bat, eta orduko sistemako periodikoek eta horrela esaten zuten kanal bat izan zala, eta horrela, seguruna
Euskaldunak ezagututa ez zen alakorik egongo, baina errepikatzen ziren, ez, hainbat eskema... Baina gustatu zait parekatzea Euskal Herriko bustoka. Hala ere, gustatu zait ideia aipatu duena, eta gainera Bilbo Handia horren adibide izan zen, ez? Gerra osteko industriaren martxa horretan, eta ezkerraldean zeuen garai hartan bizi zen egoera, ez? Eta pixka bat, gazte belaunaldi horrek gurasoek gerra zuzenean pairatu, eurak kasi zuzenean eta frankismoa bete-betean, eta Aresti aipatu duzue, garai hartan gertatutako ere bertsotan, ez? Nola ibiltzen den. Gerra bukatu zela zioten, baina oraindik erdiak, pairatu behar izan zituen, kolpelatzak miseriak, guardia zibilen tiro batekin, karga baten eroriak, bandera gorri bat jartzearen, torretatik eroriak, Genaro Victor eta Juan Manuel, maite zaituzte herriak. Genaro Victor eta Juan Manuel, maite zaituzte herriak. Batzutan, batez ere Gipuzkoar zentrismotik, 78, 70, 71, eta gogoratzen ditugunean, horrela aldaketarako grina eta behar hori, gogoratzen ditugu euskararen inguruan ikastola berriak, ikurrinak jartzeagatik bere burua, bizitza galdu zuten gazteak, baina bazeuden baita ere, mugimendu langilerian eta horrela izugarrizko aldaketarako grina Asturiasen 72an lehenengo greba orokorrak emakumeak Madrideraino oinez joan zirenekoak, eta ezkerraldean batipat, hori ez, langileen alderdi komunistaren inguruan eta horrela, hemen aipatzen dituzten 3 gazte hauek hil ziren bandera gorria maiatzaren bataren inguruan bandera gorria jarri zutelako argindar poste batetik. Sestaoko herriak egin zuen, hau ere sarean dago, orain eskura ditugu hainbat gauza, dokumental hau ere sarean dago, Sestao herriak atzera begiratu zuen, azkeneko 50 urtetan Sestaon gertatutako oso ariketa polita zintzoa, hain hurbile bizi ez dugunak ere, uste dut asko dugula ikasteko, azkenean, horietako gehienak etorkinen seme alabak ziren, eta etorkineak bizimodu berri hobe baten alde etorri ziren, oain asko etorri diren bezala, eta aldaketaren alde jarri ziren, eta horregatik esan nahi nuen irudikatu, garaiura izan zela bereziki dena da posible, goazen aldatzera orain arteko ezer ez digu balio, ez? Nik galdera bat egin nahi nuen, eta pixkat esan duzunaren arira, aipatu dezue, ezkerraldea eta Sestao, eta orduan, ez dok Amairuko artistak ze jatorri ekonomiko zeukaten, ze askot, esan nahi, artista izan alizateko garai hortan izan behartzen duen jatorri eta babes ekonomiko potente bat zure familian, edo izan zintezken proletarioa, langilea, fabrika batean lan egin eta artista izan. Ulertzia zu? Bai, denet. Ze, galdera ona. Oso ona. Eta seguro Mirenek erantzun bat daukala, zegia da irakurketa ez dela bat ere erraza, galdera horri erantzuterakoan. Justu, ez doka Amairu bazen Euskal Berpizkundearen bidea, orduan euskeraren inguruan, behar bada hor ezkerralde edo Bilbo haundiak ez zuen horrelako indarrik, ez? Gaia horren momentu harretan, orduan, gehiago zian Gipuzkoarrak, Irigoien kenduta eta horrela, eta baina gehienak ez zaukaten bere lanbide bezala hori. Horietako asko, Benito Lertxundi bera ere, okerrez banago, irratian zegoen lehiaketa batera aurkeztu zen kantu batekin, eta hori, eta orduan euskal kantari askok egin zutena izan zen, inglesezko edo gaztelerazko kantuak euskeratu eta atera. Zegoena zen, ordurako herri irratia bezalako irrati batzuek non
beharra zeukaten, gazteek reklamatu egiten zuten betiko otxotean musikaz haratago beste musika mota bat eskatzen zuten, eta batzuek egin zuten, egin zituzten bezala, ez dugu aipatu, baina 60. hamarkadan hirietako auzoetan eta herri gehienetan antzerki taldeak sortu ziren. Elizaren inguruan eta horrela. Donostian herri irratia sortu zuen. Hori da. Eta gainera, astero uste egiten dutela antzerki bat. Bengoat kontatu zigun, Enkarni Genuak kontatu zigun, astero estrenatzen zutela irrati antzerki bat. Egiten zutela idatzi eta saiatu eta ekoitzi eta horrela antzerki bat. Orain ezingo litzateke hori pasa burutik hain epe laburrean horrelako gauza sortzea. Bazen hori beharra, aldaketarako behar izugarria eta aldaketa posible zenaren sineste hori. Bai, eta oso langile jendea eraberean, zegia da kulturgintza edo berpizkunde horrek nolabait garai politiko bati akonpainamendu egiten dio, ez? Larraitzeko kanpetako, ez? Pixka bat festivala edo jaialdea topaketa baten batek izan dezake, ez? Bertan bustok moduko bat egin zen, ez da. Gose taldea, ekarriko dugu, urrengo saio baterako, bustok ala Paris, zein izan ote zen azken iraultza. Gu Larraitz ere badaukau, baina Larraitz zerekin zeuen konektatuta edo gongo zen konektatuta, ez da? Bazegoelako batetik langile klasearen borroka, frankismoak zuzenan zapalduta zeukana, izan tokian bertan jaiota eta izan migrazio bidez bertara ekarrita, guztiak azpian hartuta, eta identitate borroka bat, ez? Hortik hizkuntza eta kultura bera zenola zapaldu zituen Frankok, milaka lagun erailda, eta nola gazte belaunaldi batek hori berreskuratzeko ahalegin bat egiten duen. Egia da, Goierri batean izango zuten egoera, ziurrenik gerra zibilean asko sufrituta baita ere, edota Bilbo handian zegoen soziologia, ezberdina ez da. Eta hori, Gabriel Arestiren poemetan oso ondo ulertzen da, ez? Badago klase borroka bat, baina euskal identitatetik eta euskaratik ere badatorrena, ez? Gaur egun pixka bat badago alako oso debate hori badago, saretan ikusial izango zenuten, euskara privilegiote den, klase sozial jakin bat lotuta, jakin ez, pixka bat hemen sortzen da, nolabait, ez? Euskal burgesiak ez du inoiz euskeraz hitz egin, eta momentu harretan zeukaten... Gaur egun... honetaz noiz baita izango. Alta burgesiak, esan nahi dut. Hori oso ondo ulertzen da Burgosko prozesua puri-purian zegoen garai honetan baita ere, eta Burgosko prozesuaren 50. urtearenari egindako dokumentaldean oso argiki eta modu eskematikoan azaltzen da orduan ze giro zegoen, ezta? Baserritar zirenak eta lehen sektorean lanean ari zirenak derrigortuta industriara jotzera, industrian zenolako giro dagoen, erdal giroa, eta bide horretan esaten diate zuei begiratzeko, eta bide horretan ze pasatzen zen? Bazegoela, gaur egun puri-purian dauden eztabaidak ere pilpilan zeudela, ezta? Nola mantendu identitate nazionala, klase borrokarekin nola uztartu, eta soziologia ezberdinen arteko batze hori. Eta Tesak aipatzen zuen, eta burgesiari zer, goi mailako burgesia hura, frankismoarekin zuzenean lotutako burgesia. Donostian, Foru Aldundiko argazki bilduman eta horrela ikusten da Frankori harrerak egiten, aietera etortzen zanean, Frankokin galak, Semana Granden zezenak, zinemaldian soineko dotoreak, eta burgesia harrek ez zuen euskeraz hitz egiten. Hala eta guztiz ere, ez da egitezen luzatu, bakarrik ekarri nahi nuela zen, hori ez, uste detelako orain ere behar degula horrelako optimismo edo esperantza mezu bat, ikustea orduan dena posible zela, aldaketa posible ikusten zela, eta gauzak ikuste dituzunean egingarri indarrak jartze dituzula, batzutan herri honek asko erretzen gaitula, beraz berriz ere Lourdes Iriondora itzuliko naiz. Lourdes Iriondok badu kanta oso eder bat, esaten duena nabil eta nabilelako nago zikina. Nabilelako nekatzen naiz, baina hala ere nora joan gintezke. Hau da gure etxe bakarra, hemen geldituko naiz. Beraz, bukatzeko, batzutan herri honek etxipenera eramaten baldin bagaitu ere, hau da gure etxe bakarra, beraz, hobetzen jardungo dugu egunero, eta
ETBek ere egin zion Lourdes Iriondori, bota zuen, Andoainen egin zioten Lourdes Iriondori omenaldi unkigarri bat, EITBek grabatu... ETB-ri lapurtutako irudiak ETB-renak direla behin grabatu zituen. Beharrezkoa da, miren, beharrezkoa. Berdin du hori, ez dugu esan. Esan nahi nuen jendeak ikusgai duelako osoa. Gure irudia zaratago. Andoainen egin zioten omenaldi oso ederra, EITBek grabatu egin zuen eta nahieran ikusi dezakezue, ikusteko benetan Lourdes Iriondok egin zion ekarpena gaur egungo... Bai, Lourdes Iriondoren. Ala ere, hau nere lurra da, hemen dago, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra. Ala ere, ez dut besterik, ala ere, ez dut hobeagorik. Gaur ezin dut tipa errez, ia bakarrik gelditu zan, eta izuen beretze aurrean, baina sekuletzun saldu. Esan dizet gaur errebelde gatozela Lourdes Iriondotik, okei, korral, eta oraindikan askoz gehiago daukagulako musika gaur ardatz. Eta gure musika aditua, esan do. Bueno, naroak musika dituan naizela esan du, ezakin non sartu egia esan sofaren atzean, ezkutatuko naiz edo. Eta ezakit, Mirenek ez den beste, noski, hori, Mireni olatu egin behar diogu, baina eta berriro. Baina gaur, gaurko tesandori jarri diogu izenburu hola pomposo bat. Eta da, idolatria efimeroak. Alegia, Mirenek aipatu dituen artistak idoloak dira denontzat, ez? Zumeta aipatu duzu, Benito Lertxundi aipatu duzu, Lourdes Iriondo, Xabier Lete. Baina, badaude beste batzuk, denboran hain ondo mantentzen ez direnak edo, ez? Eta, atzo, okurritu zitzaidan Twitterren galdetzea, eta ni ez daiz konstiente, Twitterren galdetzen dudanen ez daiz konstiente, gero zer sortuko dan, ez? Esan, noiz ikasiko duzu. Ez, inoiz ez, urrengo astean nire berriro, egingo dut, akats berdina. Eta orduan, galdetu nuen pixka bat, Euskal Herrian baute daukagun One Hit Wonder deitzen dana. One Hit Wonder, jendeak ez du ulertu, azteko. Orokorrean, jende gehienak ez du ulertu zer den One Hit Wonder talde bat. One Hit Wonder da hit bat badakigu zer da. Eta hit bat izan daiteke esaterako untzaren aldapan gora, hori da hit bat. Taberna guztitan, sartu orduko, hortxe daukazu matraka ematen kanta berdina behin eta berriro, hori da hit bat. Orduan, galdetu nuenea, Euskal Herrian ere baute genuen One Hit Wonder talderik. Eta, denetik esan zidaten, batematek esan zuen Zeamaizen neu hau jandata ere izan zitekeela. Zeamaiz ez da One Hit Wonder talde bat. Orduan egin dizuet, zerrendatxo bat, azergira begira ere bai, iparraldera begira ere bai. Abestu dezakagu? Noski, bezadez lagundu. Abestuko begu. Abestuko begu. Hori, orduan nahi bezu ikusten dugu lehenengoa, lehenengoa hau bada, nik uste hau bada. Zuek ulertzen duzue alere One Hit Wonder zer dan? Bai. Oin ez esan ez, Zuntzaren neuronala. One hita, one bakarra. Baina taldeari buruz ari gara, ez kanta. Egun bakarreko lorea. Baina taldeari buruz ari gara, ez kanta. Bai, kontzeptu harrapatu dugu. Bai, bale. Ea, orokorrean jendeak ulertzen duen, favorez. Ordu, lehenengo taldea, aukeratu duguna da Naia Dance, gogoratzen duzuen Naia Dance, ezta? Musika elektronikoa euskeraz eta sexuarekin oso lotuta zegoena. Pena bat, proiektu hau, bertan bera edo gono. Lau mutil ziren eta oso digarria da, Mirenek esan duen zerbaiten naria ere, oso digarria da talde gehienak Euskal Herrian gizonak sortutako eta eratutako. Noiz sortuko dugu rock talde emakume, baino danak emakumeak las bulpes. Rock edo techno, pop. Edo zara baina, teknopop, baina danak emakumeak, Mercedes. Talde honetan Mikel Aizpurua, Richard Gomez, Arkaitz Basterra eta Jon Bidao zeuden.
Eta uste zatitxoa daukago ikusteko. Oker izan. Zure naia baina zein ote naiz, zugan pentsatuta ukitzen hasten naiz, be martxa hartuta ni laster nago blai, ni naiz zure naia. Baina, itzultzen diren ez da, naia, sekoak, badu puntua, baiet. Pare bat kanta egin zituzten, baina hau izan zen bereien hit nagusiena, eta horregatik uste dugu badirela One Hit Wonder. Denek dantzatu Ekartzen dugu duela abesti hau. gogora, ez da? Taberna zuloan ibiltzeko Bai, aukera sartzea genuenean, da, erretzen bata beste gainean. Denak ez beteta. Zegoen COVID tabak, nikotina zegoen. Dena kola eta garan jaraten genuen bitartean. Bai, nikotinak babesten gintuen, hombre, virusik horretzen. Nikotinaren babesean. Virusik ez zegoen, seguro. Beste batek. Beste bat, bueno, Twitterren proposatu didatek Zapozain deitzen den taldea, norbaitak ez hau zen? Txinbarkatu didatek. Didatek esan dut? Zapozain? Didatek, Zapozain. Ikustera seguro baiet. Ez duzu esan zen. Bueno, iparraldekoa da. Behintzat ekarri dugu iparraldeko zerbait, ez da? Mila beratzen, zen nahi, ez, normalean ez dugulako ekartzen... Bazen garaia. Bazen garaia. Bi talde azkago gainera. Eskaleta ez aurreratu ero xuidarut. Bai, gainera, gaur iparraldeko pilo bat. Bueno, mila beratzen da 96an sortu zen, eta lehen diska 98an egin zuten, eta rock euskaldun zelta egiten omen zuten. Hit, nik ez nuke esango hita denik, baina guazen entzutena. Ez da bideorik, da sintonia. Sintonia. Beraz, Entzuten da... dantzatu. Entzuten ari gara? Entzuten ari gara. Oso, entzuten ari gara. Nik ere ez dut esango barkatu Zapozainik, ez dut esango zelta. Agian hita ez da... Bai, kontua da gainera, Twitterreko eztabaida ikusita konturatu naiz bakoitzak hit konsideratzen duela herri honetan berrian famatu izan den talde bat, ez orduan ez gara ados jartzen hit zer den ere, baina untza esateraterako bada hit bat. Hori da hit bat. Edo negoa joan data, hori da hit bat. Baina Zapozain hau, bueno, atzerera biratuko dugu eta hau bai. Hau bai, Glenn Medeiros, denok ezagutzen dugu, bueno, zutu iguales. Nothing's gonna change my love for you. Mila beratzen Begin berriz, mesez. Nothing's gonna change my love for you. I love you. Bueno, naroak daki erdal versioan. Gero gainera okerrago izan zen eta erderatu egin zuen. Pase lo que pase, yo te quiero. Etekina... Kontu zazpititulu hori gabe izela. Euskaraz. Etekina atera bertzion produktuari, ze hau bai izan zen One Hit Wonder. Glenn Medeirosek 17 urterekin atera zuen kanta hau. Eta orain irakaslea da eskola katoliko batean Honolulun. Bai, Gasteizko museoan jarriko da bideoklipa. Ikusi ezagun Glenn Medeiros. Ze polita, Eta nola bukatu Honolulun eskola katoliko baten. Nik ez bat esatik zen, nik agarrauan hau dantzatuet. Horrutzeko. Agarrauan, John Playen. Yes. Dena jakiten da. Bueno, beste bat, kantatzen da dizuet 25 years I'm a lucky still trying to get that greater feel of mine of hope for a destination. For non-blondes, zehonak. Bai, for non-blondes. 1989an, hau ere izan zen One Hit Wonder talde bat, ze geroztik ez dakigu besterik atera zuten edo. Normalean taldek ateratzen dituzte, diska baina gehiago, baina ez dira iristen. Inork ez dituen zuten, beraz. Bai, gainera, pena da, bueno, seguruen izango dute buruan, ez da, Ibaik pixka gaztegoa da, belaunaldi honetan, eta For Non-Blondes, eta etzen ezautzen da. Esan nion, garai hartan gainera, hausi edo, bueno, pixkate beste estereotipo batekin ateratzen emakume hau, ez da, ze estetika ia lehenengo txurro haiek, Hain zuzen ere izena, taldearen izena, berak baiek San Franciscokoak dira, eta ziren, eta For Non-Blondes rubiaren estereotipo hori puskatzeko. Lau ez rubia, lau ez ie hori. Eta, bueno, Linda Perry kompositorea da, geroztik, eta egin ditu Miley Cyrusentzat kantak eta horrela, beraz, jendea jaten jarraitzen du jendeak. Nahiz eta horrez egon ez. Eta orain beste hit batekin, esan, ze hit. Eta orain, honetan badiago ez da bai, ez gara ados jartzen, latzen
one hit wonder da, bai, ala ez. Niri galdetzen dira zulatzenek, zer egin duen, eta bakarrik dakit Lastana. Ikusi dugu horreko... Ez dugu ikusi, baina ez daukagu. Ez daukagulako. Ez, baina kantatu dugu. Nahi bat duzu, danak kantatu duzu. Badaukagula. Lastana badaukagu. Bai, barrura. Eman. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, I said, hey, what's going on? Kontratzen zate, orduan, hori ez duela betetzen kaliforniatar estereotipoa. Eta horregatik jarri zioten, Eskorea zarra emate du. Kapela horrekin bai. Izan ziteke, perfectamente arrazotearra, ez donka mairu. Hau For Non Blondes zena, baina esan dugu Lastana ere badaukagu, eta esan duzu latzena ez eintzun Lastana, ibaik jakin ezazun, ilau kabila sartu duzu. Ez da One Hit Wonder, latzen? Kanta bat baino gehiago dauka, oso ezaguna? Bai, inozu zarean nintzen. Hori da gauza bat, baina egia da, latzenen top txupinazoa eta erorketa izan zela, ez? Hori da, kontzeptua ez da, Tesa? Bai, hit izaterako bidean eta gero... Epatzen demen Euskal Herrian, bai, hori da. Zertan parranda horietan Lastana eta denak bukatzen denean, Lastana! Bueno, hemen ere dago. Zigarroak uzten zigunean. Baina, uste nu baino ondo egiten genula. 1983an, eta 160 kontzertu eman zituzten, ez pentsa. 1989 Tesa, arte. sartuzazu bidixu. Bai, txoi, a ber, hemen ere lau mutil, Gorka Lazkano, Jose Maria Azpitarte, Aitor Uriarte eta Iker Martínez de Zuazu. Lastana! Lastana! Gozaren, eskaten zutea. Estarriko korapil sendo hau, nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzean. Ezagutu zenuen zumendia, Tengabe zukantzia, itzaltzen doa orain. Aito, eta gero barkaidazu. Barkaidazu, aitortzen du. Naia dantzeta Eta gero barkaidazu. Bai. Bai, bota. Naia dantzeta, eta honek kasuan biak dira bastante sexualak, ez? Beraz, igual zuk irakurketa hori emati duzu guztiari. Hain azkar bukatu. Lastanak badu, ez? Bere puntu erotiko. Romantikoa da, ez dakit, erotik porno. Berotzen, ez du sua ezakizte esaten, sumendia. Igual koitus interruptus bat eta zaizan. Eta gurrela kalde romantikotik. Barkaidazu. Bueno, gurrengo kanta, Antxon taldeak. Antxon taldea era... Bai, segi, Antxon. Antxon. Zuk ezagutzen zenuten Antxon? Entzun, bai, baino, klaro, zenuten izenaren berririk. Tesak dakar gaur. Zein da? Eta kanta zein da? Ez dakit. Hendik ere ez. Antxon Uriarte Landeri Barola eta Rami Unzetak egindako taldea da Antxon. Bitxia da Antxon izena jarri izana. Eta kantua zen da? Antxon. Elorriotarrak dira. Antxon. Zein da kanta? Zein da kanta? Zein da? Zein da kanta? Antxon, bajarri zikera Antxon. Tesa. izan ez esan baino, berbat txiki zebian bila, oiukatzea dugu maiteako. Bada ezaguna, hau. Ez dugu asken zuen, baina... Familian ezaguna. Gauza da, Antxon bezala ez ezaguna zitzegula, baina hau ere, nari, Pigune hau badago, ez? Bai. Lor taldetik datoz. Iguingarri. Bai, bikoteak utzi nau, baina pozik nago. Nari, Ibai, oraindik haserre dago. Lastana, eta hau parekatu dituzalako. Bai, etxiorri. Hau ere zautzen zera un pilo bat, eta ordu zaratek zaude haserre. Ez dakit. Bueno, ekarri guzu beste bat, Horrengo da Txakun taldea iparraldera goaz. Berriz? Bai, Lapurdin, 81, ze ondo gaur, Mugaz gaindiko. Kota bete dugu. Txakundoko sintonia, entzun ezagun pixa bat, ea? Bai. Entzuten lehen gara. Bueno, hau txosneroa, nahiko txosneroa. Bai, Zuriko pare bat!
eta kalimatxo bi. Puntutxo dauka, puntutxo dauka. Zena ez unikatako elbotia, tipikoa. Bueno, hau ere proposatu zidaten Twitterren. Eta erretzen. Importanteena. Xindu, bai. Apologia. Hau ere proposatu zidaten Twitterren, baina nik hit denik ere ez dut uste. Baina, bueno, alegia, bakoitzaren Hori hit pasatzen dela... dizu Twitterri galdezak. Egia, arrazoi oso daukazu. Hauek ere dana mutilak. Izaten da, Txiolandia lagundu mesedez. Pascalindo dago hemen tartean. Ekarri guzu. Pascalindo Ekarri guzu emakumea dagoen baten bat. Eta zein Bueno, txoin, orduan. Baina txakun eta gero orduan nun gaude, pesa? Zer, nun gaude? Nun gaude ze? Baina ida esplikatzen txakun. Txakun. Ez diezu entzuten. Barkatu. Txakun. Aitzen ja txonda. Hartza nahien txakun. Izango da. Hori izango da? Mirenekin etxaten beste sartzen. Miren izketan nahi danean inorrez da sartzen berekin. Arrazoi. Ez gira sartzen. Bueno, ontzat hartuko dut hori. Txakun talde honek pixkat ere iparraldean gauza kontu zeltarekin tira obsesioa daukate antza, eta depogezen. Pixka bat bai, hau mutil pila bat ziren, tartean Pascalindo esan dut. Gero kalakan egin zuena. Bai, eta hori, dana mutilak ere bai. En fin. Eta azkenik, uste, bai, azkena dela, Sugan taldea, hau bai dela, benetako One Hit Wonder. Ezakit. Ustez jakin badakizu, nolako azaren zu, galdetuz gero akabo mutututa isilik zero, dakinezean onartu, ustere ezin dela izan sinestu aitortu bezan. Eutxi borroka karahari, izatera heltzegeko, zaren azarelako, txez bakar bat gehiago, nagusitu zairez. Hau bai, One Hit Wonder, Suganek ero, ez dakit, gauza asko, bi diska atera zituzten hori bai, baina, bi diska, musikari jarraitzen dute lanean, baina ez dira iristen top hoietara, ez? Eta hemen bai, bi emakume eskerrak. Maria Molategi gaur egun Matilda taldean dagoena, behasaindarrak ziren hauek, Garzi Zabaleta, Elizabeth Bujanda, Jon Eskizabel eta Victor Sánchez. Eta Sugan bai da, hau da, jendeak uler dezan, One Hit Wonder talde bat. Aipamen bat, ala eta guztiz ere, Gabi de la Mazari, ez? Bai, karaokeko bideo horiek ze kurratua daude. Bai, Einstein mingainatera. Bai, kurratuak edo, Impactatuta nago, Einstein mingainatera eta... Bideo kurratuak edo, ez? Egiten duen lana, ikeragarria da. Ze hor daukagu, eta letra guztiak denak erabiltzen ditugunak. Tesando, plazerra gehiagotan sartuko gara zurekin, eta ekarri musika, divertigarria da. Tesando. Ondo pasatzen ari gara, Gu bintzat primeran da, seguru zuek ere agian iparraldeko batzuk aserre, tesa entzun eta gero, baina beste guztia ondo da. Baina ikusten gaituzten, seinale. Ikusten gaituzten milioika horiek bezala, noski badakigu, zergatik? Bueno, nirekin, berdin zai. Bueno, nahiko kamikazea gara, hori badakigu, baina kamikaze, benetako kamikazea, gure Ibai. Barkatu, nik pentsatzen un sarreratxo polit bat egingo genizula, barkatu, Ibai. Oraindik ez dezu irabazi, segi. Gaur, aurkeztuko dizuet nire atale berria eta kamikazea egitzen da, atala. Eta nire lehenengo gonbidatua, Ainara Azpiazu Aduriz. Ezagutzen zuen? Aspi? Bai, ez izenez? Bera, ilustrazio gintzan, orma irudi gintzan, komiki gintzan ere diardu, Hernaniarra. Nire herrian, gure herrian, bizi da. Eta, hori da gure Aspida, gure lehenengo gonbidatua, eta horrekoan elkarrizketatxo. Elkarrizketatxo bat izan duen berarekin, eta sartu bideoa, ikus ezagun. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.
Kaixo, atxaldeon. Berdin. Bueno, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri, gonbidapena egiteagatik. Ka nervioso nago, esan biharret. Lehendabiziko gonbidatua zea gainera. Lehenengo eguna da eta bueno, a ber, ze ateratzen dan. Oso ondo. Aipatu behar dizut, atalaren izena, kamikazean dala. Bai. Eta hortako outfit propioa daukat. Orduan, lehenengo eguna denez, jarriko dut. Wow. Ez dakit entzungo zaitudan, baina, bueno, espero baiet. Ez du importa. Eta horrekoak bai? Wow. Bueno, hasi ginen 2016 elkartzen komikian inguru genbiltzan gehien bat emakume pila bat, eta utxune bat ikusten genuen, eta gure lanei irtenbide berri bat, edo, bueno, nik ordurako ja publikatzen nuen, da boko beste kide batzuk bai, baina, bueno, ikusten genuen publikatzen nahi ginenak, betiko plazan edo esan degozaguna argitaletxekin eta egunkarietan eta gutxiago ginela benetan komikiak publikatzen ari zirena baino, ez? Pixkanaka pensatu genuen zerbait sortzea, pixka bat indar hori erakusteko edo indar hori modu kolpe bakarrean irtenbide emateko eta pixkanaka junginan pentsatu nola egin, azkenean liburu bat ateatzean asuntu atea zan, erabaki jatea zan, eta liburua kaleratzeko, pixkanaka junginan erabaki batzuk hartzen, batzuk ardura gehiago hartu genuen, beste batzuk gutxiago, eta horrela juntzan eratzen azkenean estruktura bat, eta estruktura hori azkenean izan da kolektibo bat. Eta zeintzuk zate? Berdenak esaten ditu, Amets Gurtiola, Maite Gurutxaga, Paula Estevez, Maite Caballero, Maitale Gartzendia, Beku Ona, Irati Eguren, Maite Caballero esan dut. Orduan, Paula Estevez, ez dutela esan ustez, eta ni. Bilera horietan, azkenean ja erabaki liburu bat, junginan pentsatzen, nola ze formatu dikozun, objektu bezala interesgarria egin nahi genuen, horregatik bizintzena, baita ere gai komun bat eduki barko zula batasun bat emateko liburuari, eta horien artean izen bat behar dugu, eta orduan ginen zerrenda bat, eta zerrenda hortatik bozkatzen junginan, eta boto gehien ateazituna ipust zan, baita ere ez kolpearen edo ez usteko kolpearen onomatopeia dalako, eta behar zan. Gure helburua gehiago zan, komikigintzan ari ginen emakumeak eta bazterrean egotera ohituta gauden sujetuak geranez, azkenean helburu hori ere ematen da. Baina bere zan komikigintza egiten segitzea, plaza hartzea eta plazan tokirik eduki ez duten narrazioi toki egitea. Baina, bueno, bai, ulertzea zu azkenean zuk aipatu dezun helburu hori ere betetzen dugu. Ikusi ezue? Bueno, da lehenengo liburua, Tupust ni. Eta tesak dakana da Tupust zu, bai? Hemen ibiliko geha pixkate begiratzen, baina oain aspik, azalduko dizkigu ze traba nagusi topatzen dituzten komikigintzan, bera? Eta gauza bat hola gizartean presentzia handia daukan euskal gizartean, ez dago komiki irakurle askorik eta oro har komikia irakurtzen duten personak ohituagoak daude beste diskurso batzuetara edo beste korronte batzuetatik dauden irakurleak dira. Gauza batzuetara ohituak zegoen jendeak nerea ere ikusi du pixka bat arraro. Eta pixka bat aldarrikapena hori izan ze batzutan eskatzen zaigu narrazio konkretu batzuen formak hartzea guri ere, ez? Eta zergatik hori, eta, pixka bat ikustea gure narrazioa ditugula eta uste degula jendea askorentzat interesgarriak izan daitezkela. Eta pixka bat komikiaren inguruan dauden estereotipo horiek, zabaltzea eta jendeak ikustea komikiekin mila gauza egin daitezkela eta mila narrazio motaentzako tokia dagoela. Eta pixka bat guazen zabaltzera, estua dago komikiaren ikuspuntu hori eta behar dugu gure tokia ere egin eta jendeak ikus dezan eskaintza anitza dagoela eta bazterretan egotera ohituta gauden horiek pixka bat plaza hartzen dugun eta ea jendearen gana ere iristen geran.
Bueno, hasieran egin genuen planteamendu hortan oso baikorra ginen, eta orduan pentsatu genuen peluzerako zerbait oso handia egiten eginala, eta orduan, bueno, eman genuen lehenengo gaia bota genitunean, ez genuen bakarra bota genitun gai sorta bat, eta pentsatu genuen, segida balu, elkarrekin lotutako gaiak izatea. Bueno, aldi berean mugatua eta zabala denez, horrek altzakia ematen du ikusteko ekarpenak eramatzen denez, eta ikuste, kolaborazioak oso bertinak atera dira, eta, zu hori oso modu diferentetan aztertua edo landua izan da, eta pozko. Bueno, hau da lehenengoa. Hori da lehenengoa. Ni? Hori da zu. Zu! Urrengoa ku izango da? Urrengoa ez dakigu. Oso gustura egiten duten lan da. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen duzu, eta jendea pasatzen denean elkarrizketa politikak ematen dira, eta gero ere irudiak ikusten ditu, eta hori niretzat kaleak hartzeko beste modu eder bat, eta asko gustatzen zait. Eta, zu hernanikoa zea, eta ni eskerrak eman behar diztu biot hernaniko herri jaize, ez dakiko bat urtekin hasi nintzen, baina paleta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen, azpian zego nere mural bat, eta horren azpian nere mural. Hiru kapatan dauden nere hiru mural. Nik ez tali nuen nere murala bian. Oantxe zorrien inguruko liburu bat iten nahi nahi Zuxi Albertikin. Eta gero mural bat egingo dut Azpeitien. San Juan deiko pasabidien ingo dut mural. Hor ere, azpinda hona neria da. Ez taliko dut mural bat. Reciclarse o morir. Eta gero, daukate novela grafiko batekin nahi dira urte batzuk, eta pixkanaka nihua, eta, ja gidoia oso estrukturatu daukat, bozeto guztia ditut, eta nahi falta zaidana da, burutzea nola baitere, baina niretzat hori errexena da. Niretzat zailena da egituratzea, pensatzea, dialogoak ondo zehaztea, gauza ditu. Orduan, olako gauzak eta gero betiko kolaborazio txiki, irrien lagunaken komikik ditut, eta berdintasun sailetarako folletoak, kartelen bat beste, olako gauzak. Ze interesgarria dan gure Azpi, ezta? Bai? Bai, eta oso lan fina egiten du. Baina bukatzeko, atala kamikazea ditzen denez, galdera kamikazeak planteatu dizkiot, eta bestean atzean, eta... Bai, orduan ikus dezagun. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Herri Joana. Urumea, ez? Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Nere maitearen azala. Gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea, ez dakite, sagardoa. Sagardoa gustoko duzun. Bai. Zein da gehien gustoko duzun instantanea edo irudia? Badago fotografo bat Duasno deitzen dena, eta bere dozein argazki, zora barria. Zure crushen bat aitortuko zinidake? WhatsApp. Crush hitza, ingelesator, eta jendeak erabiltzen du adierazteko pertsonan bat erakargarria dela guretzat. Aiaren Lujanbio. Comparto. Zure lan esparrua ligatzea posible da? Posible da, nik ez dut egiten, baina posible da. Zertan zara, superona? Marrazte. Eta zertan zara? Traketxa naiz, hemen etxeko lanetan eta pixka, sukaldian oso naiz, baina gero pixka desordenatua edo ez dakit, nahi baino baldarragoa bezala naiz, bai pixkat, etxeko txukuntasuna mantentzen. Zure amets egingarriren bat? Mural bat egitea kantzin barrena, adibidez. Nun, Obe Viliersen, dala nire ama jaio zen auzua. Da Paris kanpo kaldean dagoen emigrante auzo bat, eta Obe Viliersen ingo banu. Gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu? Despertadorian dakat Ruperren Eneberiek. Eneberiek ez duten mako juritzeko gogoriak. Eta zeba kanta hori? Badaukalako melankolia puntua, baina aldi berian pozik jartzen dauen kanta badelako, eta oso esaldik zoragarri dazka. Iruditzen zait,
lehertzen zait dena. Zuretzako eredua edo referentzia den pertsona edo kolektiburen bat? Bueno, berriz, Maialen Juan. Zer esango zenioke 5 urteko Aspiri eta zer esango zenioke etorkizuneko Aspiri? 5 urteko Aspiri, lasai, hau guztia ez da zure kulpa, segi arrazte eta ondo zoaz. Eta etorkizunekoari txarrak bota eta onak inolditu zaite, eta segi aurrea. Azken galdera, gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabiazion filosetakoa eta sagardotegi garaian ni ondu ginean goizeko 4:00, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauek. Bueno, bai, baina hori pasazan edo etzan pasa. Etzan pasa. Dakigu. Aldi bat irakurriko dizut, bai. Eta zer iruditzen zaizun, eta inkluso ea asmatzen zuen norena den, bale? Eta esaldia da, gelditu mundua jaitsi nahi dudala. Mapalda. Oso simplea esan naiz igual, Horen hautaketan. Bueno, oso ondo dago. Eta galdera errexen bat ere merezin duen. Bueno, Aspi, listo, gatu, Oso ondo, jugu! Gagontzea? Bai, oso gustora. Bai, eta azkar pasada, Oso azkar pasada, errexak jarri dez. Filosetan elkarrikosiko dugu. Hori da. Goizko 4:00 o zaki noiz, baina... Eskerrik asko. Zuri, guztutxo bat. Aio. Eharra. Esan dakoa. Ni, zu, gu, zugua. Bueno, eharra lana, tupuz kolektiboa, marabillosoa da. Eta komikigintza gehiago behar dugu perspektiba honetatik, ez? Euskaraz eta feministara. Aurrera. Eta hementxe gara, dagoeneko saioa maitze aldera joamar gara, baina oraindikan atortxurekin hasi gara, errebelde garelako, baina atortxuz gain, Ekil doktorea zeo zer gaiago baduzu guretzako, ezta? Hernaniko muraloiek Aspirenak eta baten batek esango du. Hernanin ez dira kaleko margoketak ezabatzen, ez, hau kaleko artea da eta ze gauza dara Aspi gaur geurean edukitzea eta bera bakarrik ez kolektibo oso baten arrastoa. Beraz, badakizue, ze kontsumitu eta hortan ere guk emandako bide batzuk. Hala eta guztiz ere atortxurekin ekin digu gaurko egunari, eta bukaera aldera, aizue, jaialdiak, aldarrikapenak, goazen behingogatik Ipar Euskal Herrira eredua ere ematen digute. Lurrama bertako Durangoko azokaren pareko zerbait da, bertako ekoizpenari lotuta, aurten Arbonako lur okupatuetan ospatu dutena. Mintzatzen balakite, oko haiz gogorren. Ehunta 20 eta azken okupazio eguna ospatzen dugu. 4 hilabetez, gauza asko bizi izan ditugu hemen. Asko eztabaidatu dugu, asko amets egin dugu, asko eraiki dugu. Eta horren berri eman nahi dizuegu orain. Ezer baino lehen,
ez diezaiogun gure buruari gezurrik onda. Lurraren aldeko borroka eta espekulazioaren kontrako erresistentzia ez ziren arbonan hasi eta ez dira bihar bukatuko. Ez dira bukatuko bihar ez, eta ez ahaztu, Bidasoaren bestalde horretan, soldata, gutxiengo soldata, gogoan duzue, zerbait gorago daukate. Pentsio duinak akaso hobetzeko izango dute, baina zerbait bermatuta badaukate, beraz, argi Ipar Euskal Herriaren martxarekin, paso honetan, Bidaso alde honetan behintzat bizi garenok, akaso Akitandia aldera egiteko gogora izango dugulako. Edo nola ere, Lurrama, Arbona, aipatu dizuegu, Siberrutz delako batzuek ezagutzen, tira, guazen Arbonatik Mauleraino, badaude kilometro batzuk, badirudi Ipar Euskal Herria bertatik bertara dena, ez. Ipar Euskal Herrian hektarea asko dago, eta gazte belaunaldiak zer erakutsi ere badauka. Musika zuzenaren autobombo pixka bat egitera nioa, baina lehenago guazen Siberrutzekin Maule aldera bidea Siberrotakadore hau gure moldian, edeke sarraziko gazte horren berrian. Ahotik beharrila jentek mintzazian, giti ezagiziko Euskal Herri osuan. Debre-bam, dantzak godeken errakan. Ze uste zenuten, Maulen ez dagoela martxarik, ez dagoela ezer? Begira, Siberrutz, gehiago mesedez, gehiago hauek pipatzen dute, naroa, pipatzen dute. Emel harrarekilan derreiz egizarriko buria aidian. Kanuto bat eskian, katxia bestian, enbezika behatzen nahi mendian artian. Debre-bam, dantzak godeken errakan. Eta sintonia dantzagarri honekin, gaur musika errebeldia eta aldarrikapena baditugulako ardatz, sei ezagun Siberrutzekin, mesedez? Gauza da, beste aldetik nola ikusten da Siberua. Duk, Euskal Herria normala dugu. Haunitz aldiz, jendeek, Siberua gauza txikia ez zara edo ez dakit. Baina gu besteak bezala, beste mintzaje bat bezala badiagi, denak elgarrikin zazpiak bat. Gero bat dira bi bizitze molde desberdine bai, iparaldekua eta egoaldekua. Hori zigarri kanbiatzen da bien artean. Enetako egoaldian euska anitzeze azkarrago da, edo bada presentzia bat anitzeze azkar. Eta iparaldian enetako amni bat gutigo, eta goen arfestakit. Hale, bat dira, mena gutixigo. Nik ikusten dutana, lanian haitzin hanitz. Zaharrez, nire haitetamen urteak dituen jendea, maleros egoiten da, debekatua baitzen eskoletan euskera aritzea. Eta haien aurrek euskera ez dute ikasi. Baina pozik nizanean, aur txikiek, haiek ikastoran sartzen dituzte. Berriz sartzeko gauzean eta positiboz ganen nahi zorren gaine. Egazki. Ni ez da Siberutarra, beraz ere erantzuna, zure galderan da horiek zilo txiki batean dira, baina Euskal Herri guzia ikusten dute haien zilo txikitik, baina Euskal Herri osoa barba zilo txiki hori ez duela ikusten, beraz erantzuna hori duzune ustez. Euskal Herria pixkat denak bezala ikusten dute ez da hain ezberdin. Bene, zigarreta pipatzen, adarra jotzen gabiltza gero artean, Barka beza, Siberuak, manes nazkagarri batzuk garelako. Gehiago mesedez? Ongi hasi dugu konfinamendu hori, utzi digu denbora pixkat diska berriaren prestatzeko. Eta gero aurkezpena etorri da mementu honean konfinamendu horietaik ateratzea eta kontzertu pila bat egin ditugu. Eta orain prestik berriz aritzeko. Eta hartzen baduzu, diskoaren azken kantua ditzen da Ibili gira. Eta hori da Siberutzen kolorea, kamioiarekin hartu, erri joan. Beraz azkenik eman dugu ere, erakusteko hor bai kamioian txartzen gira. Eta nahi dugu Euskal Herri zabaldu esaten zuen bezala, Euskal Herri osoan kontzertuak berriz hasi, hasta penan bezala. Lehen bezala, albada, baina bengozu dira helburua, lau haizetara joan, zabaldu diskoa, hirugarrena prestatzeko biztan dena. Albezain partekatu ba. Energia bildu jendeaz, kontzertuetaz hirugarrena prestatzeko.
Eta galdetzen didate, asteburuan Osakidetzak hartatu zaituelarik, hartutako nolotiloien eraginpean zaude oraindik, baliteke, baina ez dut nahi ikusi gehiago pastoralik. Jo, eta izue, kriston boikota. Bueno, bukatu da gaurko ekilen atala, kareta mesedez, eta gero bultatuko gea Mane Xauen gana. Nazkagarria zu. Nolotil gehiagi hartu ditugu asteburu hontan eta badakizue, ezin ipurdia bistan ibili. Baina, en fin, bukatze aldera egin behar dugula, errebelde garelako, orain, zeu zer hartzera joan barko garelako. Kasnaranja bat, akaso. Bai, pipatzaren txisterik ez. Bukatu da, pipatze gehiagorik ez, bukatu da, baina, bukatu baino lehen, aio peña. Gaur errebelde izan gara eta polit. Joango garela zein festivaletara esan diozu? Lokatza dagoen edo zeinetara? Euskal Herria zuzenean. Lokatza arteko zirri gozoak gastatzera. Gora lokatza, gora irautza, ez dago irautzik lokatzi gabe. Hortan utziko dugu, ondo iruditzen zaizuen? Oso ondo, baina bukatze aldera egin behar dugunez. Eta bukatu baino lehen, orain klip bideo polit bat egin utzi nahi zaituztet. Izan ere, gure lankide den Andrea Lopetegi eta Usua Garinek doku bat egin zuten, hasi gara, korralekin, eta beraiek dokua egin dute, pixka bat azalduz, ez da hango ibilbidea, eta esan behar da ere, gure realizadore Lara Iturainen izeba, zala bertako bateria jolea hain zuzen ere, Eba Iturain, eta badakigu gure saioko ikusle sutsua dela. Beraz, berarentzat ere, muxutxo bat. Beno, hau esan da, orain hortzak luze jarri dizkitzuet berriz ere, gogotsu zaudete dokuaren zatia ikusteko ez dela. Bueno, amaitzeko esan zeu zer, aio? Eta bereziki agur esateko. Agur esateko, hau da ez jakendu zaik. Bueno, agur.